Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon guztioi eta ongi etorriak Xaloa telebistara egunez egun Iruñerriko hotsak eta zaratak saioan gaituzue. Gaur maiatzak 29 dugu, astelena eta gaurkoan astelena izan da, kirol kontuak izanen ditugu protagonista nagusi elkarrizketan, mendia hain zuzen ere, izan ere 30. edizioa antolatu dute Anaitasuna Mendi elkartetik Pirinioetako zeharkaldia egiteko. Horretaz hitz egiteko, antolatzaile batekin egoteko aukera izanen dugu gaurkoan, Iban Gonzalezekin. Horren aurretik, egunero bezala, ikus ditzagun eguneko lerroburu nagusiak Aitziber Iturriaren eskutik. Arratsaldeon Larraitz, hauexek dira gaurko astelehen honek utzi zizkigun lerroburuak. Politika kontuekin hasiko dugu gaurko astelena eta zehazki erranta edo zehatzago erranta Eusko Alkartasunaren Kongresura begira jarriko gara. Izan ere, Mayorga Ramirez, Nafarroako parlamentari izango da EAko idazkari nagusirako aurkeztu duten hautagaia eta beraz, datorren asteburuan Peio Urizarrekin lehiatuko dena. Politika kontuekin jarraituz, hauteskundeak gaur egingo balira aldaketaren aldeko indarrek eserleku bat gehiago lortuko lukete. Esako urtegia handitzeko lanak eratzeko eskatu dute Iruñan egindako manifestazioan. Urtegia handitzeko proiektuak eta azkenaldian Nafarroan izan diren lurrikarek kezka areagotu dute bizilagunen artean. Eta abiadura handiko trenaren aurkakoek salatu dute Nafarroa eta Espainiako gobernuaren balizko akordioek murrizketa eta zor gehiago ekarriko dituela. Eta landa benden dugu albiste orain, Volkswagenen 200 kontratu finko egingo ditu polo berria ekoizteko. Eta Nafarroako gobernuak 2,5 milioi euroko diru laguntza edo laguntza deialdia aterako ditu ekaina eta uztailean kontratazioak sustatzeko. Eta aurrean aipatu bezala azken aldian Nafarroan hainbat lurrikara izan dire, beste bat gertatu da asteburuan 3 gradukoa Donamarian, Dardara larunbat arratsaldean antzeman zen eta epizentroa lurrazpitik 3 kilometrora kokatu zen. Andrea Lunes Lilas, Bilgune Feminista Dia eta Iruña Harrera hiria dira aurten Sanferminetako txupinatzoa botatzeko lau hautagaiak. Orain herritarrek aukeratuko dute boto bidez zeinek jaurtiko duen txupinatzoa. Eta albisteekin bukatzeko, Oinatz Bengoetxea Leitzarra nagusitu da buruz buruko txapelketan Iker Irribarriari 18 eta 22 irabazita. Eskerrik asko Aitziber Iturriaren egunkarietako azalekin aurrera eginen dugu. Diario Navarra egunkariaren lerroburu nagusiak hauxe dio gaurkoan. Puigdemont bereizketarako alde bakarreko bidea martxan jartzeko prest dago, mugimendu subirainistekin elkartuko da gaur, aurrera pausoak eskatzen dituztenak. Rajoyen abisuez gain, 2 astetan zehaztuko dute galdeketaren eguna. Eta gaurko protagonista nagusia egunkari guztietan Diario Navarra egunkariaren kasuan baita ere, Bengoetxeak final gogoangarri bat konkistatu du, Leitzako pilotariak erresistentziaz aurre egin zion Irribarriari eta horrela bigarren eskuzbanakako txapela lortu du 9 urte eta gero. Eta hortxe ikusi dezakegu Juan Martínez de Irujok Oinatz Bengoetxeari txapela eman zion momentua. Bukatzeko beste 2 albiste gehiago, batetik 2000 odolemale berri gehiago daude Nafarroan, 2016 urtean, eta bukatzeko kirol kontuak Sergio Leon eta Kodro hobekien baloratzen diren gorritxoak. Diario Noticias egunkariarekin aurrera eginez, lerroburu nagusian aldaketa kontuak ditugu, Iruñan aldaketa finkatu da, Asiron erreferente izan da. Telwindek egindako ikerketa soziologikoaren datuen emaitzak kaleratu dituzte gaurkoan Notizias egunkarian, galdetutakoen 60%ak egungo EH Bildu gero bai Arantzadi eta Ezkerraren arteko gobernua babesten dute. Gaur egun, hauteskundeak eginen balira berriz ere, gehiengoa lortuko lukete 14 zinegotzirekin gaur egungo gobernua osatzen dutenek.
Eta bestalde argazkiko protagonista gaurkoan Oinatzuen Goetxea dugu, Nafarroara itzuli da txapela, Bengoetxeak eskuz banakako finala irabazi dio Irribarriari 18 eta 22. Eta hortxe pozpozik ikusi dezakegu gaurko protagonista. Bukatzeko beste bi albiste gehiago, politika kontuak, batetik Nueva Canariasek Rajoyi behar duen bozka eman dio aurrekontuak onartzeko, eta bukatzeko txirrindulariek erabiltzen dituzten, batez ere gehien erabiltzen diren 6 ibilbideetatik soilik bat dago 100% egokituta. Goazen gara egunkariko azalarekin. Lerroburu nagusian Frantziako politika kontuak, Macronek pausu bakoitza kalkulatzen du gobernatzeko gehiengoaren zain. Hauteskundeetako kanpaina gaur jarriko da abian, egiturari gabeko Macronen alderdiak gehiengoa lortu beharko du asanbladan. Eta gaurko protagonista argazki nagusian baita ere, 9 urte eta gero txapeldun berriz, etzen favoritoa, baina hobe erabili zituen bere baliabideak eta txapela berriz ere Oinatzek eraman du bigarren aldiz. Eta bukatzeko beste bi albiste gehiago, batetik politika kontuak, Ramirez eta Urizar arituko dira ea gidatzeko lehian, eta bukatzeko Luismi Uhartek analisia egiten du gaurkoan Venezuelaren inguruan, txabismoaren radiografia eta eremu politiko militarreko gakoak. Eta bukatzeko joan gaitezen Euskal Herri Irratiko agerkarira. 3 albiste nabarmentzekoak gaurko Euskal Herri Irratiko agerkarian, batetik Ezkabatik ihes egindako 16 pertsonari omenaldia egin diete Olaben. Bestalde aterpea eskatzeko gizakatea eginen dute San Francisco eskolako kideek, eta bukatzeko aldaketaren indarrek eserleku bat gehiago lortuko lukete hauteskundeak eginez gero. Maiatzak 29 dugu gaurkoan astelena, ikus dezagun zenolako albisteak utzi dizkigun gaurko egunak Iruñan eta Iruñerrian. Iruñarekin hasteko Andrea Lunes Lilas bilgune feminista dia eta Iruña Harrera Hiria 2017ko txupinazoa botatzeko proposamenak ditugu. Erabaki Pamplona webgunean bozkatu daiteke ekainaren 5-etik 22 bitartean. Eta bestalde, Iruñeko udala eta Ermitagaina Donibane eta Mendebaldeko merkatari elkarteek kanpaina bat abian jarri dute saltokietako bizitza sustatzeko. Ekainaren 3 eta 10 loreak banatuko dituzte ekimen honen barruan. Eta La Pamplonesak 4 kontzertu eskainiko ditu Sanferminak baino lehenago, aire liberean izanen dira kontzertu hauek guztiak, eta lehenengo hitzordua ekainaren 2 izanen da Iturramako bulebarrean. Bestalde, animalien arreta zentroak amorruaren aurkako txertoa jarriko du gaurtik hasita, ekainaren 3 arte Iruñan erroldatutako pertsonei zuzenduta dago hau. Bestalde, gaur hasiko dira Jakoba pasabideko obrak, 3 ala 4 aste itxita egonen da, obrak bukatzen diren bitartean. Eta bestalde, Iruñeko udalak zabalgunearen 100 urteen inguruko jardunaldiak antolatu ditu, etorkizunaren inguruko hausnarketak burutuko dira, erakusketa bat eginez, eta hitzaldi batzuk ere besteak beste. Joan gaitezen astelenero bezala lehenik eta behin Antsoain aldera. Kirol eguna ospatuko dute ekainaren 3 larunbatarekin Antsoainen, egitarau zabala antolatu dute goizetik hasita egun osorako. Eta bestalde 2017ko aurrekontuaren 23. aldaketari dagokionez hasierako onaspena egin dute Antsoaingo udalean, 2017ko maiatzaren 10ean egin zen osoko bilkuran, aipatutako aldaketa onetsi du hasiera batean. Eta bestalde, deialdia POE garbitzaile lanpostu aldi baterako betetzeko izengaien zerrenda, oposizio bitartez osatzeko sortzen diren beharrei erantzutarren eginen da zerrenda hau, ekainaren 5-etik 9 bitartean.
Eta bestalde, euskara klasea Kantxoinen izanen dira, aurre matrikula maiatzaren 25-etik ekainaren 15-era egin daiteke, Antsoaingo udala euskara talde berrian herrian sortzeko lanean dabil, Zubiarte euskaltegi publikoarekin batera. Eta joan gaitezen Aranguren aldera oraingoan, 2017ko hiri kanpaldiko matrikula horriak eskuragarri matrikulazio datei dagokionez, ekainaren 5-etik 7-ra, goizeko 9-etatik ordu 2-etara oinarrizko gizarte zerbitzuetan egin daitezke. Eta etxabe baten salmenta Mutiloako lehenengo poligonoko 1028. lurzatian eskuragarri dago, proposamenak Aranguren Ibarreko udalaren erregistroan aurkeztuko dira ekainaren 20 baino lehen. Eta bukatzeko joan gaitezen Barainen aldera, Barainengo udalak jakinarazten dizue hiri kontribuzio zergaren borondatezko ordainketa egiteko epea 2017ko apirilaren 24an hasi eta 2017ko ekainaren 5ean amaituko dela. Eta elkarteen udal erregistroan inskribatutako erakunde eta elkarte guztiek zein 10 bizilagunen babesa duten edozein norbanakok izanen dute proposamen bat aurkezteko aukera herritarrak hartzeko bulegoan maiatzaren 29etik ekainaren 2 bitartean eta proposamen hauek txupinazoa jaurtitzeko izanen dira. Bestalde, festak iragartzeko kartela 2017ko Barainen darrek hautatutakoari dagokionez, Raul López Martín izan da egilea eta Ikonos Festibos izena du kartel garaileak. Eta jarraian, Bianako printzaren sariak banatu egin dira, kultura arlokoak, Nafarroako gobernuak banatuta, bertan Jose Lainez eta Kontxa Martinez sarituak izan dira, eta hauxe laburbiltzen duen bideo bat ikusteko aukera izanen duzue. Hoy se premia la pasión, la dedicación, la curiosidad, la creatividad y la generosidad de 2 personas excepcionales. José y Concha están aquí, y junto a ellos las memorias de sus piezas y de los bailarines y bailarinas que colaboraron con ellos y nos hicieron descubrir en los años 80 la magia de la danza contemporánea en Navarra. Por primera vez se premia la danza. Por primera vez se reconoce la obra de una pareja profesional que ha desarrollado su trabajo en equipo durante décadas. Y también por primera vez se galardona a un hombre y a una mujer, que han hecho historia en la cultura de nuestra comunidad acercando las vanguardias de la danza a Navarra. Nos relataban un capítulo de sus vidas, aquellos primeros años o aquellos primeros meses en Ámsterdam, en el que terminaron haciendo un elogio del bocadillo de queso, allá donde el bocadillo de queso acaba siendo pasión, pasión real. El Consejo Navarro de Cultura os ha querido reconocer por haber contribuido decisivamente al impulso de la danza contemporánea en Navarra y en el conjunto del Estado. Su interés, vuestra generosidad al transmitir todo lo que habéis atesorado en vuestra rica trayectoria ha enriquecido de manera decisiva el arte de danzar presente ya en Navarra desde hace tanto tiempo. Y hoy, como decimos, lo celebramos aquí con un premio en el que se dan felices coincidencias. El anuncio del galardón llegaba en víspera del Día de la Danza, el 29 de abril, y esta entrega se produce en plena celebración del Festival de Danza Contemporánea de Navarra, con el que el Gobierno de Navarra apuesta de una forma decidida por convertir a esta comunidad en lugar de referencia para las artes en movimiento. Estoy muy emocionado y tengo aquí un aparato que me dice que me tengo que controlar. La danza es el arte más olvidado
pero no de ahora. Yo no creo que sea necesario que tengas que dar dinero, subvenciones y tal, pero teniendo tanto civibors y no sé qué, y muchos espacios y muchos tipos de cosas, crear un circuito para que la danza pueda funcionar. Estamos en un momento dulce de la danza en Navarra. Es mi opinión personal y la de Concha. Quiero recordar a todos los que ya no están con nosotros para siempre. Padres, madres, hermanos, hermanas, amigos y compañeros. Todos ellos hubieran estado encantados de estar aquí y se hubieran alegrado tanto como nosotros. Cuando la vida es triste y el cielo cansado está, yo siempre salgo a la calle y no dejo de cantar. Por eso, al apagarse la llama y sentirse naufragar, por eso sujeto tu mano y no te dejo marchar. Kirol kontuak izanen ditugu protagonista nagusi gaurko elkarrizketen tartean, mendiaren inguruan hitz eginen dugu hain zuzen ere, izan ere, Anaitasuna Mendi elkarteak uda honetarako Pirinioetako zeharkaldia antolatu egin du, aurten 30. edizioa ospatu eginen da eta bertako antolatzaile batekin egoteko aukera izanen dugu, Iban Gonzalezekin.